Kaixo egunon, guk albistegi bat prestatu dugu eta gu sarrera kontatuko dizuegu. Astelehengo goizeko 9:00 Mekoraldeko Araztegira, hau da, H-ura, oinez joan ginen. Laugarren mailako gela guztiak joan ginen, lau A, lau B eta lau C. Bilaran dapa eta batxe asko ziren, eta gauza gehiago, bi batzeri eta zuri bat, eta gauza asko gehiago. Oso ondo pasatu genuen, bilar eta gauza oso polita ikusi genuen. Eta laugarren mailako batzuek argazki ateratzeko desak ekarri zituen, kamarak eta mobiak ekarri genuen. Eta orain beste atal bat sartuko da. Kaixo egunon, orain etorrek eta ni Iker taldekatzea eta aurkezpena salduko dizuegu. Batetik 10 talde bat zen, eta 11 beste talde bat. Orain aurkezpena azaldeko dugu. Taldeak egin eta gero, talde bat elikin joan zen, eta beste talde bat Aialakin. Gu Aialakin joan ginen. Eta gauza denakin, ikusten hasi baino lehen azalpenak egin zuten, eta gure galderei erantzun zuten. Gure taldean beste baino gehiago zeuden. Orain, Neile eta Marak kontrol gela azalduko dute. Guk kontrol gela azalduko dizuegu. Kontrol gelara sartu ginen. Azalpenak eman zigun neska Eli deitzen zen. Kontrol gela oso handia zen. Kontrol gelan zeuden ordenagailuak jakiteko zenbat ur sartzen den eta zenbat ur joaten den. Panel bat zegoen eta panela prozesu guztia agertzen zen. Panelean zeuden atalak urak bide egiten zuen. Bat goitik eta bestea betik. Eta gero galderak egin genituen. Adibidez, zenbat langile egiten dutela, zenbat ordu egiten duzuelan eta halako hainbat galdera mota. Eta orain Aroak eta Paulek hondakin handiak kontatuko dizuegu. Orain Paulek eta nik hondakin handiak kontatuko dizuegu. Hondakin handia dauden depositoa eta 9 metro sakonera du. Gu, eskaiera batzuetatik jaitsi ginen. Han, zikinkeri asko zegoen. Toalletak, plastikoak, ialak. Han oso zaintxarra zegoen, baina duen. Toalletak zarean geratzen ziren. Horregatik esan ziguten toalletak errefuxiara ditzen, ez komunetik dira. Hondakin handiak dauden lekuan, sakona, laukia eta zikina zen. Hondakin handiak bala handi batekin kentzen dut. Eta geroago, eskaileratik gora joan ginen beste atal batzuk ikusten. Eta orain, haizea eta ilunek tratamendu fisikoa kontatuko dizuegu. Kaixo egunon, guk tratamendu fisikoa azalduko dugu. Zari metaleko baten bidez hondakin txikiak kentzen dira. Jarraian, hondarra eta peipeak kendu behar dira. Gravitatearen bidez, hondarra behan berditzen da eta peipeak kendu. Pipala batzuen bidez, koipea eta hondarra kentzen da. Bat, goitik, koipea kentzeko eta bestia betik, hondarra kentzen. Lehenengo dekantazioarekin noia sortzen da eta noia beren fosforera eramaten da. Eta orain, Helen eta Mari tratamendu biologikoa azaltzen etorriko. Tratamendu biologikoa. Tratamendu biologikoa
izaki bizidun multzo batek parte hartzen du. Ura dekantagailu batzuetara eramaten da. Eta dekantagailu horretan 2000 metro kubiko sartzen dira. Bala bat erabiltzen da ura garbitzeko. Eta gutxi gorabehera 30 minututan ematen du bira osoa. Bertako mikroorganismoak kutsadurak entzun dute. Urak behar duen oxigenoa bota egiten zaio garbitzeko. Zikintzen duten gauzak lohi bihurtzen dira. Bigarren dekantazioan ura goikaldean gelditzen da eta ibaietara botatzen da. Eta loia goikaldean gelditzen denean loien digestoriara eramaten da. Eta orain Irene eta Maria loien tratamendua ezagutuko dute. Kaixo, gaur Mariak eta nik loien tratamendua kontatuko dizu. Jorket, uretatik heldu dugun zikintasuna loien tratamendura eramaten da. Bi loi mota daude. Lehenengo loia tratamendu fisikotik dator. Eta bigarren loia tratamendu biologikotik dute. Lehenengo loiak lodigailu batera eramaten dira. Gravitatearen bidez, loia behan gelditzen da eta uraren zati bat goia. Bigarren loiak flotagailura eramaten dira. Gero flotagailu azpitik airea sartzen da eta loiak goikaldean gelditzen da. Gero bi loiak nahazten dira eta digestorera joaten dira. Geroago gutxi gorabehera 20 egunetan aldu egon. Hemen gas desberdin bat sortzen da. Metanoa, karbono dioxidoa eta gas honek energia lortzeko dira. Denbora hau pasatzen denean ia kutsadurarik gabe beste lodigailu bat dela eramaten dira. Eta orain Dua, Naia, Carlos eta Ibai elkarrizketa bat egingo dute. Kaixo, egunon. Gaur elkarrizketa bat edukiko dugu. Elkarrizketa horren barruan galdera batzuk egingo ditugu. Honek dira galderak. Zenbat segundo ikusi dituzu? Bizi zenbata daude arazegian. Dekantagailuan zenbat sakonera dago? Dagoela 5 gutxi gorabehera araztegian dago. Zenbat bota ikusi dituzu? 2 bota daude. Zer erabiltzen da osasuntzara ezagutzeko? Produktu kimiko batekin. Zenbat langile daude araztegian? Bi langile ikusi dugu. Dekantagailuan zenbat metro kubiko daude? 5 metro behartzen dute. Nore eramaten dira loiak? Loiak joaten dira zelagoza. Komuneko bi boteia sakatuta zenbat gastatzen da? 6 litro gastatzen du. Zenbat para mekaniko daude? Ipala daude. Osintxuko uran nola ekartzen dute? Tubo batekin eta motor batekin. Zenbat dekantagailu daude? 3 dekantagailu daude. Eta biogaseko bolaren barruan zer dago? Dauka CO2 eta metano. Eta orain, udan eta iraia eguraldia azalduko dute. Gaixo udan, udanek eta nik eguraldia kontatuko dizugu. Aurreko astelehenean bizkaiko bederatziretan eskolatik irten ginen. Eta eguraldi freskoa egiten zuen. Eta
Bidean gindoazela eguraldia epeldu egin zuen. Hego haizea hasi eta txamarrak kendu genituen. Eguzkia berotu egin zuen. Eta zeruan laino gutxiago zeuden. Eta orain Esmeraliz eta Irene Pantxen etorriko dira. Bizita bilera ematen. Kaixo, eta Amalia kontatuko dizugu. Araztea ikusi ondoren pixka bat jolastu ginen. Eta gero irara bat jartzeko esan zuen. Denari opari bat eman zituen. Motxila hori bat gure arazteko marazki bat. Eta gero joan ginen amaiketako jatera, eta gero amaiketako jaten ondorez joan ginen poliki eskolara. Eta hola bukatzen dugu Mekoraldeko araztegien egindako bizitaren albistegia. Agur.